gure lanaren aitortza adierazten du eta maila handiko akreditazio hau lortu dugun bakarrak izan garela Euskadin. Akreditatzen du aldizkako ebaluazio prozesu bat, eta bertan borondatez parte hartzen dugu, gure lana modu orokor batean ebaluatu dezaten. Ez bakarrik kuantitatiboki, baizik kualitatibotik ere bai. Hau da, errendimentua gain, kalitatea, segurtasuna, pazienten gogobetasuna eta abar ebaluatzeko. Gainera, ebaluazio honek lortutako konplexutasun eta bikaintasun maila neurtu eta erakusten dizkigu. Bai, 2015an lortu genuen. Urte hartan espezializazio mailako akreditazioa lortu genuen. Hurrengo akreditazio berrakreditazio 5 urtera egin behar genuen 2020an. Baina badakizute zer gertatu zen, pandemiako koronavirusen etorri zitzaigun. Eta orduan atzeratzea eta erabaki genuen. Une hartan ni neumologia interbentzionistaren elkarteko batzordekidea nintzen eta erabaki genuen akreditazio atzeratzea eta gure indarrak Espainiako bronkoskopio zentro guztietarako protokoloak osatzen, zentratzea, batez ere segurtasunekoak. Hala, auretegi bat egin genuen, zentro guztiek jarraitzeko duguna. Datu horiek literatura ere argitaratu dira eta orain 2023an konplexutasun handiko unitatea espezializatuaren maila handiago hau lortu dugu, bikaintasun irizpidekin. Zehaztu nahi nuke gizarte 3 akreditazio maila daudenan, edozein arlotan, oinarrizko maila, maila espezializatua eta konplexutasun handiko maila espezializatua, bikaintasun irizpideekin edo gabe. Akreditazio maila bakoitzaren eskakizuna betez lortzen da. Nork ezartzen ditu eskainkizu horiek? Arnas patologiaren Espainiako elkartearen akreditazio batzordeak ezartzen ditu. Batzorde horrek halako konplexutasuneko unitatea definitzeko mailen aurreutegi bat egiten du. Arlo asistenzialan edozein dela ere, maila bakoitzerako estandar orokor batzuk zehazte dira. Eta horrela, ospitale guztiek jakin dezakegu zein mailatan egon gaitezken edo zein mailatan akreditatu gaitezken. Ez da bat ere azkarra eta ez da bat ere erraza. Izan ere, prestatzeko teknikak berriak ikasteko, eguneratzekoa, denbora asko inbertitu behar da. Horretarako esfortzu pertsonala, gain esfortzu profesionala ere egin behar da. Gure azken helburua da, biztanleen bikaitasunezko zerbitzu bat ematea eta ahaztu egiten zaigu beti, denbora behar dugula, ez bakarrik arreta emateko, baita ere prestatzeko, ikertzeko. Gure espezialitateko beste profesionale batzuekin ere konektaturik egon behar dugu. Horrek atea irekitzen dizkigulako eta profesional guztio kasu zail batzuk erabaki eta ebazten laguntzen digulako. Bai arloa sanitarioan, bai enpresetan, bai gizartean, akreditatzeko joera badago. Horrela erakutsi dezakegulako zer egiteko gain garen jardueran bakoitzekean, ezta? Zepar elkartea baino Europan maila ere, lehen aipatu ditudan akreditazio mailakoiek daude, baina unitate guztierako, nahi detezan, asmaren unitaterako, biriketako gaixotasun interstiziala edatzuaren unitaterako, biriketako hipertensionaren unitaterako eta abar. Asmoa da guztiok ahal izateko akreditatzen saiatzea, ikusteko zer egin dezakeen utz zer ez, eta horrela aurrerapenak egin ahal izatea. Guretzat lagungarria den zerbait da, hori besterik ez. Ni baiez uste dut.
adierazten dutelako unitate batek izan dezakeen konplexutasun eta bikaintasun maila. Gainera, akreditazioek erakusten digute zein posizioan gauden arlo sanitarioan, eta horrela alderdi asko hobetu ditzakegu. Bestela, zintzo jokatzeko pazienteak deribatu beharko genituzken, teknika bakoitza egiten dakiten beste unitate batzuetara. Gainera, akreditazioak gardenak dira, berrikusi egin daitezken, esplizituak dira eta lagungarriak izan daitezken jakiteko unitate bakoitzean proportzionalki denbora gehiago gutxiago inbertitu behar dugu eta zer langile behar ditugun. Gainera, beste espezialitate batzuekin batera diseinu berri bat egin daiteken, efizientzia areagotzeko, pazienteen eta langileen zaintza integral lortzeko eta dauden arriskuak ikusteko. Ziutagi honek bermatzen du gure ospitalean egiten diren prozedura bronkoskopikoak edo pleuroskopikoak kalitate handikoak direla, eta batzuk konplexutasune handikoak ere bai. Baina horiek maneiatzen dituzte profesionala kualifikazio handikoak direla. Ez soilik medikuak, baita ere erizainak, erizain laguntzaileak, administrariak eta garbitzaileak. Gure zerbitzuko ezik laguntza ematen diguten zerbitzuetako ere bai, nahi dut esan anatomia patologikoak, anestesiakoak, erradiologia intervenzionistokoak eta abar. Hau da, azken finean talde bagara, guk bakarrik ezin dugu ezer egin, beste zerbitzu batzuek laguntza behar ditugolako. 2015an egin nuen Osakidetzaren beka bati esker eta nire lantaldeak eta nik egindako ahalegin handiari esker, izan ere eguneroko lanaz gain arratzaldetan esleitzen zidaten ospitale joan behar nuen programa bat ezarrita nituen teknika desberdinak antolatzera. Hau egin zen Kordobako Unibertsitatea antolatuta. Han zati teorikoa egin genuen, eta zati praktikoa Kordoban bertan, Madrilen, Bartzelonan, Sevillan, Eltzen, teknika bakoitzeka egiten leku onenara arabera. Egia esan oso aberazgarri da zuk egiten duzun hori ezagutzen duen jendearekin egin, eta gainera beste profesional batzuekin harremana hobetzeko balio du. Bestalde, Zeparek lagundu digu, bai niri eta bai niri taldeko Santana eta Zubeltzuko doktorei, Kilian programa egiten. Programa horretan beka bat jasotzeko da, konplexutasun handiko ospitalera batean astebetez praktiketan egoteko, bertako teknikak gauzatuz eta modu horretan ikasiz. Lan hau guztia eskertu nahi nieke denei. Lan ikaragarria da eta ezin dugu guk bakarrik egin. Lehen aipatu ditugun espezialitate guztiek parte hartzea behar baitugu, baina ez soilik espezialitate horienak, gure unitate lantalde osoaren ere bai, erizainena, erizain laguntzailea, garbitzailea, idazkaria eta abar.